Jaunak eta Andreak, zuekin munduko bailasorik jatorrenak, Mirri eta Txiribiton. Zein gauza eskasa, hori alda gure tamainako txaloa, aizue. Ikusten nuen, nafar jendeak horrelako indarra zeukala eta Euliaren puskarra ematen zuen txalorrek. Berriro egingo dugu, merezi dugun bezala. Jaunak eta Andreak, zuekin galaxia honetako universo sideraleko munduko bailasori jatorrenak, Mirri eta Txiribiton. Orain arki duzue, orain bai, espeziala zue, arki. Jakina, ni iritsi naizenean, ni iritsi naizelako, orduan izan dira, txalo zaparra daundiak, orduan hasi dira. Baina, xeri ez izaten, babolio, moko luze. Iretzat txistuak esan dituk, horren zundian txistuak, oietxek izan dituk iretzat. Nik ez dut txisturik entzun hemen, Hori, gabidon, zer. Jopelas, eta jopelas. Txiribitonek ideia bikaina. Ikusiko dugu norentzat diren txaloak eta norentzat txistuak, hori xe? Bana, takatan, aurreratu ingo gara, eta ia publikoak bakoitzari zer egiten dion. Konprome? Tira, niretzat orduan. Ze, Txirri, txisturik ez, iretxan da. Hau ikustekoa izango da. Bati eta hiru. Berriro mesedez, uste dut bat eman daztu indela. Arki. Ikusten zelortu duan, balore potolontzi horrek, bide zenolako nazte borrazte, nolako nazmendua. Ez, Mirri, ez. Uste diat, ondo ulertu dudala, gure publikoaren mezua. Alegia, gu, bana-banaka, individuo gisa, ezer gutxi garela adierazi digute. Aldiz, elkartzen geranean, halako erretroeliketa magnetiko bat lortzen dugu. Elkarri, pasatzen diogu gure nortasun telurikoen indar gnostikoa eta horrela lortzen dugu gure izaera individual kolektibo dialektikoaren betekizuna. Ulertzen? Nola esan du katerratiko jauna? Alegia, mamolio, banak ebili biharrian, irurok elkarrekin, hobeto gaudela, ezta? Jakina, horixe. Hori arratxago esan daiteke, ezta? Eta orduan, irurok egiten dugunean, ea egiten duzu iruro bat egiten dugunean?
hartuko dugu. Adi mutilak, Adi neskatxak, zuen garaia iritsi da eta txalo! Txistu! Purrusta da! Hei! Txalo! Txistu! Purrusta da! Hei! Kristoren martxa duzue barnean erritmoa ondo dara mazue. Txalos, txistus eta purrustadas, dinok dantza egin esazue. Adi mutilak, Adi neskatxak, zuen garaia iritsi da eta txalo! Txistu! purrusta da! Hei! Txalo! Txistu! Purrusta da! Hei! Ezin geldirik egon gaitezke doinuak eramaten gaitu. Musikaren xoramen honek, zu ere harrapatuko zaitu. Adi mutilak, Adi neskatxak, zuen garaia iritsi da eta txalo! Txistu! purrusta da! Hei! Txalo! Txistu! Purrusta da! Hei! Buru eskuak hankak eta enborra, gorputz osoa geldi ezean. Goiti behera nolako zirrara, sentitzen hasi gara soinean. Adi mutilak, Adi neskatxak, zuen garaia iritsi da eta txalo! Txistu! purrusta da! Hei! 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 Txalo! Txistu! Purrusta da! Arratsaldean lagunok! Ikusi dut, txalo, txistu eta purrustada ederki asko egiten duzuela, Eta orain praktikan jartzeko aukera baduzue. Baina eskatuko nizueke txintxo xamarrak izateko eta purrustada gutxi egiteko. Izan ere, inguru honetako gurasoak eta aurrak baidatoz. Badakizu ez arte den, ezta? Gurasodromoa! Mila esker txiribitan, gure txofer partikularrak. Kaixo, kuadrilla! Zer moduz? Ongi, Ongi zarete? Bai. Bueno, nortzu zarete zuek? Nerea eta Mintxo, Eta nundik zatozte? atarrea biatik. Atarrabiatik. Eta balduzuzuk berriketarako gogorik? Bai. Ba entzun ditzagun zure kontuak. Nire aita Mintxo ditzen da eta suhiltzailea da. Eta 39 urte ditu. Eta egun batean joan zirenean Alimandi erreskate bat egitera, joan ziren zuaitz batera loro bat zegoelako, harrapatzeko. Eta joan ziren, igo ziren eskailera batekin zuaitzara, eta loreak igotzen zuen ramak eta gero beste zuaitz batera salto egin zuen. Gero izan zuten idei bat, hartu zuten manta bat eta eskalerak igo zituzten eta loroaren gainean bota zuten eta azkenean harrapatu zuten. Eta egun batean, txikitan zenean, kontatu zigun Bilabezan joaterakoan atera bat zenean, Bilabez asko mutikoa giratzen zuana atea itxi zuen eta bere belarriak harrapatu zituen. Ze belarri zen? Ze belarri? Biak. Biak harrapatu zizkitzu? Bai. Ez da erreza hori, Biatekin harrapatu. Baina ondo entzuten duzu, ez da? Gaur galderak erantzuteko ondo. Vale. Bueno, presta zaitezte.
Beste bikotetxo bat badugu hemen, zuek nortzu zarete? Udane eta Jone. Udane eta Jone, eta zertzaude lotxatuta pixka bat? Bueno, Hauek denak herrikoak dira, ez zaite lotxatu. Nondik zatozte zuek? Iruñatik. Bat, denak herrikoak dira. Eta zuk esan dituzun kontuak politiak aldira. Bai. Ba, entzun ditzagun. Beti jaten da leku guztitara azkar eta zaten dio. Ama, joan polikiago. Eta zaten du, baina dela txokatu behar. Eta gaur laiz kruzatu da gure eta kasi txokatzen da laiz gurekin. San Ferminetan geunden eta esan zuen batek. Fuerteago, bai, azkarrago, eta nire amak esaten zen ez dut, eta garri zuten azkarrago eta mareatu zen. Giena kostatzen ez dio, ni ongi portatzea. Gauza politiak esan dituzu, ez da? Politiak ala ez. Bai ez da, ez zaiz lotxatu emakumea. Ia, prestatu zaitezte xiri zuen aulkietan eta... Eskerrik asko. Animo! Kaixo, bikote? Kaixo, Zuek nortzu zarete eta nondi zatozte? Amai eta Lourdes. Eta nondi zatozte? Iruñatik. Iruñatik, bertatik bertara orduan, ez da? Nola etorri zarete? Bila besan? Bai. Pero oso ondiritzen zait. Ba, zure kontutxoak ere entzun nahiko genituzke, ia, amari buruzze kontu kontatu diguzu. Nire ama Lourdes deitzen da, 36 urte ditu, eta guarderian lana egiten du. Eta txakur batekin beldurra ematen diola hasten da. Eta egun batean norian montatu zen, eta zorabiatu zen, eta esan du ja ez dela montatu behar gehi, eta ja ez da montatzen. Aerobik egiten du eta paso bat daube. Eta hankak egiten ditu, eta gero besoekin ere zerbait egiten ditu. Horrela, eta barra horrela egiten du, iaia ni bezala. Lourdes, nik zure parra entzun gabe ez nuke aldegin nahi. Ez, bueno, akaso galderetan zehar aldegingo dizu bat ematek, ezta? Beno ba, zuek ere hartu aulkiak. Eta orain gure himnoaren garaia da, beraz zutik, txikiak, eta abestu diezaiogun zuen gurasoei, bai? Musika! Haurtzaindeki batean da Lourdes eta Santzailonaren itxura duzinez pozik etorri da gurasodromora, pozik etorri da gurasodromora. Jone dugu oderizko alaba, ta ongi erantzongo du alegintzen bada. Etorri da gurasodromora, Pozik etorri da gurasodromora. Suhiltzailei lanetan da bildintxo, orain eseri eta porta zaite zintzo. Eseri zaitezte lasai. Orain zuek gozatzeko unea da, eta zuek galdera guztia jakingo dituzte, baina gurasoek auskalo, badoaz galderak. Hasteko entzun musika hau. Musika polita ez da, Lourdes? Bai. Pantera ezagun bat aurkezteko erabiltzen zen musika hau. Zein pantera zen? Pantera beltza, pantera gorria, ala pantera arroxa? Pantera arroxa. Bete-betean asmatu duzu! Zuk bazenekien, ez da? Bai. Ai, beno, guazen. Panterarekin batera inspektore xelebre bat azaltzen zen. Nor? Kusto inspektorea, Kluso inspektorea, ala hazienda inspektorea. Bigarrena, ez? Kluso inspektorea zen.
Piztu argitxe da, udane. Beste inspektore batek zizketen traste eta gauztaz guztiak ateratzen zituen bere gabardinatik. Baldakizu nortzen, gatxet inspektorea, Thatcher inspektorea, ala Mortadelo inspektorea. Gatxet inspektorea. Gatxet inspektorea. Piztu argi. Oso xelebra zen eta politia niri izugarri gustatzen zitaiten inspektore hori. Jarrai dezagun. Gaztelaniaz Zenicienta zuen izena. Frantsesez Cendrillon. Eta euskeraz Mari Madalen, Mari Errauskin, ala Mari Mondongo. Maria Errauskin. Mari Errauskin. Ederki erantzun duzu, ederki. Nola egiten dute erlojuek, ordulariek? Ederki. Zuek baltzenekin nola egiten zuten ordulariek? Ikusiko zenun baineska. Zein ordutan iritsi behartzuen Maria Errauskinek etxera maitagarriaren agindua betetzekotan. Gaueko 11 baino lehen. Gauerdia baino lehen, ala goizeko 8 baino lehen. Gauerdia baino lehen. Gauerdia baino lehen. Eta emakumea izugarri dotore jantzita zegoen soineko eta guzti, eta dantzalditik korrika atera zenean, zer galdu zuen bidean Errauskinek? Sagar bat, bisa txartela ala kristalezko zapata. Kristalezko zapata. Kristalezko zapata zoragarria. Zuk baltzenekien erea? Bai, noski, bazenekien. Ispilu aurrean nola jartzen zarete zuek? Goizean, etxetik ateratzerakoan. Zerbait gehiago egingo duzu, Bai, noski. Beno. Eta baldakizu zertzen Edurne Zurirentzat ispilutxo norda munduko emakumerik ederna esaten zuen emakumea. Edurne Zurirentzat. Ama, lehen guzu txikia, ala ama ordea. Ama orde gaztoa. Ondo, ezta? Ondo. Renguri. Edurne Zuri aurkitu zuten ipotxek abesti hau kantatzen zuten. Mesedez. Oso ondo abestu duzu denok, Zenbat ziren ipotxak? 7, 11, ala 25. Zazpi ez? Bai, 7. Eta orain ipotxetatik txakurretara. Dalmatak zenbat ziren? 12, 111, ala 101. 101. 101 dalmata. Oso azkarrak zarete zuek, ala galderak oso errexak ziren, ez dakit, Miauka egin dezagun, baldakizue miau katuek egiten duten hori egiten. Katu gaiztoak dirudizue zuek, Gaiztoak. 3 hauetako bat, katu ezagun bat da. Garfield, Snoopy, ala Dumbo. Garfield. Doktore emakumea, ondo ari zara Lourdes. Eta zein da txirrimirri eta txiribit honen abesti honen katu protagonistaren izena? Entzun musika mesedez. Zein da katuaren izena? Mixi, Moro, ala Inodoro. Mixi, Moro, ala Inodoro. Bai. Moro. Moro bai, Moro zen. Txiripaz izan da? Bai, eta zuk baltzenekien. Ez da ere, Horrek etzuen ordularirik, Morok etzuen ez.
Eta zein da marrazki bizidunetako erlerik ezagunenaren izena? Alaia, Amaia, Alamaia. Maia. Bai, Maia zen. Eta orain, bukatu ditugu galderak, oso errexak izan diret, oso azkarrak egon zarete, ikusten alduzuen nola dauden markagailuak. Topera gehiago ezin delako, bestela euskalo zeraterako zenuketen. Bueno, Lurdesek bikain atera du, Jonek bikain atera du, eta Mintxok ere bikain atera du, eta gaixo txiribiton. Beraz, berdinketa dugunez, zatozte 3 gurasoak, zatozte ona. Zatozte ona, etorri. Eta ziriban atera behar duzu, desenpatea egiteko. Berdinduta zaudetenez, irabazle bakarra behar dugu. Hiperguraso bakarra. Beraz, hartu ziri bat eta jarri hor mesedez. Mintxo. Bueno, luze atera du honek, Atera zazuzuk ere. Eta Lourdes. Gure bomberoa dugu gaurkoan irabazle. Gure superguraso gaurkoan, hiperguraso barkatu, Mintxo da, zatozte aurrak. Orain, sariak ekartzera etorriko baitira gure lagunak, beraz gure gaurko supergurasoak baditugu. Lourdes eta Jone eta hiperguraso dugu, Mintxo, beraz, sariak gure supergurasoentzako, Jonentzako, Mirrik emango dio, txartela, oroigarria eta kompaktoa, Lourdes Iberdin, txiribitonek, eta Mintxorentzako txirrik emango dio. Hiperguraso txartela, oroigarria eta kaseta ez diskoa. Eta Urdaibain asteburu bat pasatzeko aukera eroskiren eskutik. Ta disfruta zazuela hartu barramusa, txiribiltunekin, da mila esker etorri zaretelako, Ondo bizi! Ongi joan! Alla Chamurrera, Mirri Plaza Berriko, Mirari beste aldera, alla Kinkirriñera, alla Chamurrera, Mirri Plaza Berriko, Mirari beste aldera. ¡Alza borro! Y alla Kinkirriñera, alla Chamurrera, Mirri Plaza Berriko, Mirari beste aldera, alla Kinkirriñera, alla Chamurrera, Mirri Plaza Berriko, Mirari beste aldera. Kinkirriñaren egiten? Jakingo ez dute, hori edonor daki egiten, ez da? Bai, noski? Nire txikitan aitonak eta amonak irakatsi zidaten. Bai? Bai, aitonak eta amonak? Bai? Aizue, txiribitoni, amona tiburtziak erakutsi zion. Nor da amoina tiburtzia hori, Mirri? Iztu txue ezagutzen amona tiburtzia? Oso seguna da. Zoologikoko elefante xarba da, mai. Abalore, xosketa baino lehenago, pixka bat girotzeko, egingo aldugu denon artean, kinkirriñera. Nahi alduzue? Bai? Hortarako, hemen, erdian egingo genuke nahi duzuen guztiokin. Otolontzi, etorra. Baina, Kapotamo. Badakizue, Ixo. Plaza Berriko irari beste aldera esaten dugula. Beraz, gauza bat egingo dugu. Nola denen izenik ez dakigun, gauza bat egingo dugu. Mutiko guztiak izango dira Mikel, eta neskato guztiak izango dira Nerea. Orduan, esaten dugunean, Nerea Plaza Berriko, neskato guztiek buelta emango dute. Eta Mikel esaten dugunean, Mikel guztiek, mutiko guztiek, buelta. Ados? Ea ba, musika! Hemen jarri. Alla Kinkirriñera, alla Chamurrera, Nerea Plaza Berriko, girari beste aldera. Alla Kinkirriñera, alla
xamurrera, Nerea plaza berriko, tirari beste aldera. Ala kinkirriñera, ala xamurrera, Mikel plaza berriko, tirari beste aldera. Ala kinkirriñera, ala xamurrera, Mikel plaza berriko, tirari beste aldera. Guapa! Erki! Oso ondo irudien. Dotore, ituzate, ixiriduna! Oso ondo! Erki! Aizue, animo honekin, seguro, sosketa ona eta politia daukagula. Bai. Popotamo! Orain dantzak eta pixka bat bazterrera utzi, eta zozketa egingo dugu. Zue, zoazte bizikleten bila, bai? Sariak, aizue. Txirri. Hasiko dugu ba, Bai. adi beraz denok zuen txartelak eskuratu, astera doata, Atera zenbakitxoak badakizue forumen eskutik, bi bizikleta zozketatuko ditugula. Atera txartelak. 126. 126. 6. Zenbakiari duna, 126. korrika batean gora. Bat, bi, sei. Bat, bi, sei. Bizikleta bakarra, Irabazlea. Hango janata? Salto egin, goitik bera. Ez mirri. Hai. Pagatxutik gabe bintzatez. Beno, Falkin egingo dute. bat, bi, sei hemen badugu. Bigarren zenbakia zozketatuko dugu, ea? Bosteun eta hogeita zazpi. Bost, bi, zazpi. Bosteun da hogeita zazpi. Zer, txiriton? Bost, bi, eta zazpi. Hori da, bada! Korri. Gaixo, preciosa, zuze zenbakiren jabezara. Pizka bat baino. Badakizu. Zenbakia? Bost? Bost, bi, Zazpi. dotore esan duzuta, zure izena? Ikaskun. Izaskun, zuri egokitu zaizu, zein bizikleta nahi duzu, mirrek daukana, ala txiribitone daukana? Hartu. Txiribitonen, baina hau da mespretxo itea, Eta beste zenbakiaren jabea, badator, hemen da! Aitatxorekin, goiti bera. Aizu, importante ematen diezue, seguro, Jo, bea. Eskerrak ez zaion, barreuntza egokitu, bestela bihar etorriko litzateke, Zatoz, precioso. Erakutsi Ja, zenbakia. zenbakia. A ber. Ze zenbaki da? Bi eta sei. Bai, hoxe! Bat, bi eta sei. 126 gaizu. Mirriren bizikleta zuretzako da, zure izena? Aritz. Aritza Baritzek bezatzen doa. eramango du bigarren bizikleta. Disfruta itzazuela biok, bai. Agur. Mi esker zuei laguntzagatik. Eta orain esango dute etxekoek. Guraso gurasoek sariak eraman dituzte. Zozketan sariak eraman dituzte. Eta guze, bazuentzako ere badugu, baizue. Martxoaren 14 baino lehenago postal bat bidali behar diguzue. Zergatik? 4 pertsonentzako asteburu bat Euro Disneyen pasatzeko aukera izango duzuelako. Ze jarri behar duzuen postal horretan? Lehenik eta behin, elbidea. Elbidea da Euskal Telebista. Apuntau, ondo apuntau. 9. postakutxa, 20.080 Donostia. Eta zer gehiago jarri behar duzuen? Orain Klikla Telebista jarriko diguten doinuan, falta den zatia, leloaren zatia, jarri musika. Klikla, piztu telebista, klikla, telebista itzali. Eta hemendik aurrera doinuak esaten duen hori nahi dugu guk, bai? Nora bidali behar duzuen? Apuntatu berriz, bai? Euskal Telebista 9. postakutxa, 20.080 Donostia.
Jasta, ez da? Ba orain, klikla batean publizitatera guaz. Mesedez, konzentrazio pixkat behar dugu, arazo intelektual handi eta sakona konpontzen ari baikara, Mesedez. Ea nola jartzen duen hemen. Bai, gauza bat jakin behar dugu, Urgente! Hemen ez. Mirri Txiribiton, zertan ari zarete? Orain, Iruñerriko lagunekin egoteko ordua dugu? Ba, kontu bat jakin nahi diagu. Ba, niri galdetu eta kitxo? Ui, maizu Jacinto! Ze uste duten dena dakiela, ala? Dena ez. Baina zer edo zer bai. Bai? Bai. Ze uste zuen egiten dena dakiela? Ez, hori nik bakarri dakit. Hemen hariko etxuge. Seguru hau ez dakiela. Zer? Zer da laguna izatea? Zer da laguna izatea? Baina laguna, hola, laguna, ez, Laguna. Laguna izatea zer Laguna, den? zer da laguna izatea? Baina, Mirri Txiribiton, hori edo nordaki. Zuek ba aldakizue zer den laguna izatea. Bai, noski. Ea, izate baterako. Esate baterako. Silogismo. I Txiribitonen laguna ez, ezta? Bai. Txiribiton nire laguna du. Bai. I nire laguna laiz. Jakina. Bai? Bai. Ez dietu lertzen, Seguru truku bat da, hola, seguru hemen zerbait iskutuan xauk. Ondo bidatu behar diago hemen iztegi honetan, Hau, iztegi enziklopedikoa da, Ojo. Ez du kontorraxa, Ez da kontorraxa. Ez da gulertzen. Ba, oso erreza da. Ea, nola esplikatuko nuke. Begira. Mirri eta Txiribiton. Gu lagunak era, elkarrekiko sentimentu berezi bat dugulako. Hori da. Sentimentua... Hori non dagoen? Hau da, tipo kursia. Non dago, hori ukitu eteke, non dago sentimentu hori. Gutxi gora bera, hemen. Entzun alduzue, hemen sentimentua dagoela. Hemen badakizue zer dagoen? Gaur eguerdian Txiribitonek janduen odolkia. Mirri, hitz egiteko modu bat besterik ez duk. Badakit, nik ere badakit, hor guztu horrez dagoela. Gaizki esan duk, Txirri, gura sodromoan, eskaz. Erretolika da bilkizu orain. Kaixo iziar, uskerian eska, uskeria. Orain honetan laguna izatea zer den jakine dutela bi hauek. Oso erraza! Txiribiton nire laguna da. Ikusten? Mesedez. Eta ni? Zu ez zara nire laguna. Ez. Zu nire eroea zara, Mirri. Potkala! Tira, Mirri, ez adi petrala izan, Mirri. Eta esan jazue, zer dalata ari zarete zuek biok laguna izatea zer den eta zer estenta galdezka? Sekretua. Nahi duzue jakin? Bai, noski. Hemen susmo txarren bat saukauk. Txalmagoak. Esan ziguk, lagunen itzala bestia oso gustukoa duela eta egitea nahi duela. Eta txan beti biltzen du kortrekin mailutan, dranbatan, drogotan magia. Seguru zerbait badagoela horatzean. Zer du lagun hori, nola da lagun adiskide edo lagun bestelakoa? Mirri eta Txiribiton, eta hori ala balitz ere, zergatik ez diozue txan magoari galdetzen eta kitxo? Lotxa ematen zigut. Zuek lotxa? Lotxa? Zue baino pertsona lotxa begorik ez dut ezagututa. Nero nahi daituko dio, Txan? Zatoz, Txan? Txan!
Kaixo lagunok. Zer modu zongi? Txan, Ixiarrek galdera bat egin edizu. Nik ez. Nik ez. Ez. Txiribitonek egin edizu galdera. Txirrik egin edizu galdera. Tira, nik egingo dizut ba. Txan, ea zergatik duzun hain gogoko lagunen itzala kantua. Jontxo, erresa. Bizitzan, izan dezakegu, gauzari zorragarri enetarikon bat, zera da, lagunak izatea. Eta beste gauzatxo bat. Zertzatzen asmatu du merri. Nere alabatxo eta laguna den Junek gehien atsegin daukan. Izaten du. Abestia, zera da, lagunen itzala. Horrela bada... Horrela bada, Junerentzat eta Txanentzat kantatuko dugu kantu hori. Eta zuentzat ere, bai noski! Lagunen itzala! Eskuak lotu eta gogoak batu, elkarri heldu, beldurrak usatu, bozaldietan nekean bezala, beti gurekin lagunen itzala. Xoriontxua adiskide bat duena, benetan aberatsa baita. Zaintzazu landare txiki baten antzera, loratuko da udaberrian. Eskuak lotu eta gogoak batu, elkarri heldu, beldurrak usatu, bozaldietan nekean bezala, beti gurekin lagunen itzala. Eskuak lotu eta gogoak batu, elkarri heldu, beldurrak usatu, bozaldietan nekean bezala, beti gurekin lagunen itzala, beti gurekin lagunen itzala. Eta orain, gure lagun onaren saioa. Txun! Txon! Txin! Txan Magoa!
Ikusi altituzuen Mirri eta Txiribiton? Ez? Zerbait prestatzera zijoazela esan didate, baina ez ditut inon ere aurkitzen. Non egon daitezke? Aida, Susina, aida! Konduz! Txiri! Txiri, karagarria, dore konduz! Zer, eta zer! Aida! Mirri, mesere! Baina! Susina, aida! Mirri, baina! Burutik eginen zaudete zuen, Mirri, mesere! Txibitada! Baina, zuek erotuta altzaudete, oze, arraio! Koez gaudek erotuta, Ojo do. Iruñan gaudek, ba orduan, sesena horretik korrika imerdi hau. Los divinos! Aida, Susina, aida! Tira. Mirri, mesere! Txirri! Zer? Gautxo bete zemerek zuet, Kaiku galanta ematen du. Baina ez da kaikua. Txoro kompleto baizik. Txe, Txirri? Zer? Txe problema daukak? Araxoriko? Mirri, zuek zer zabiltzete hemen entzierroa eta ez entzierro. Entzierroak hemen Iruñan dituk, bai, hori badakit. Hoi zer jakin nahi dugu, xordutan ez den. Baina ez orain parte honetan ez, uztailean izaten dituk udan, ulertu? Ara, udan. Segunetan izaten dira? Zazpigarrenean. Amai, zazpigarrenean? Bai. Zeila betetan izaten dira? Zazpigarrenean, uztailean. Penax. Monotematikoak. Ze urtetan izaten dira? Urtero izaten dira, Mirri, urtero. Urtero izaten dira, orduan egunero ere izan daitezke.
Iruzen, aida. Mirri, mesedez. Ez. Urtero izaten dira, baina ezin dira edotezioen egunetan izan behar. Izan behar dute beti, zazpigarrena uztaila, ze egun izaten da uztaila zazpigarrena? San Fermin. Gaur da, San Mirrin, santo pequeño de gran pitilín. Begira. Serio izan gaitezen. Hemen ditugun lagun hauek denak, ez dira etorri zuek zozoarena egiten ikustera, ulertzen? Goez gaituk zozoarena egiten ari, Pamplonikeren egiten gaituk. Divinoa gaituk. Mirri, tira. Gutxienez, hauek espero dutena da, guk orain kanturen bat egitea, edo lako zerbait, ez da? Kantua, inguztegu el que se levante para las 6, delante de los toros correrá. Gustatzen? Oso. Beste bakigu. A San Fermin, Euskaraz bakigula, San Fermin ganagatuz, gure patroia data, gaurko entzierronetan, ondo zaindu gaitzala. Bia San Fermin! Biba! Gora San Fermin! Gora! Zaudete. Oso ondo, Mirri, oso ondo, baina begira. Enuen kantu onelako kanturik esaten, nik esaten nuen gure kantuetako bat. Hoiek dira San Fermin netako zera kantuak festetakoak, ulertzen? Plasta ederra indago, Norekin hitzik berra. Zibitón, sekretario, mesedez, telefonoz deitu urgentementean San Fermini. No. Fermintxo. Iruñan. Jose bat esan behar dugu, hemengo festako beti udan egitea aspergar esan behar dago, ez da? Eta gaur ospatuko baitu zuritzen. Bai, mus, txapelketa hori behar dugu, baina, oain beste kontu bat du, Hase iruitzezek? Ergi, arte, Fermintxo. Konforme. Udan bero ondik ja pasatzen dura eta ez zaiela uste zen. Argi, bia San Fermin! Bia San Fermin! Mirri, gezurretan ari aiz, Ik ez du San Ferminekin hitz egin? Zeratik ez du nik... San Ferminek telefonorik ez duelako, kontxo. Badu, Santa Teklak erratu dio bat. Patrikakoa. Eta gainera horrein mugikorrean merkeago ateratzen da, bakizuen. Mirri, ik ez duk San Ferminekin hitz egin eta kitxo. Orduan, norekin hitz egin behar da, San Fermineo bintzaten zirroa gaur ospatu alizateko. Norekin hitz egin behar, zuek esan. Zakit, gutxienez alkatearekin. Alkatearekin? Bai. Yolanda! Baina bitxede, baina eskolako laguna xaukiat eta... Eskolan elkarrekin minibilita daude. Ni bere aurreneko senarkaia. Sekretario, alkaterin. Yolanda, eternamente Yolanda. Bai, mirri naiz. Bakizu? Mirri, zure lehenengo senargaia, narekin egin zenituen lehenengo sirriak. Edarki biltzen ginen, Sirri mirri. Aizu, San Ferminako laudan ospatzea eta erabaki dugu gaur egin behar dugula etzirro, gaurtxe. Bai, nola? Arrotu induke, Nork esan duen? Nik esatu dalako, eta bestela nire sekretarioarekin hitz egin. Hoxe. Txibiton, aida! Aida! Permiso mazuk, Aida! Jule!
daiteke zu nor zaren? Alkatea. Zure ire andregai izandako hori, Mirri? Ni Mirriren andregaia, udaltzain jauna, bi isun jarri elementu honi, bata Iruñan txepelkeritan ibiltzeagatik, eta bestea nigatik gezurrak esateagatik. Represora. Secretario, diruak. Estibalio, Diruak, txiriton diruak. Eta dirurik espadaukagu, nola ordain genezake bestela? Nahi aldezu beste sirri batzuk egitea? Hainbeste gezur zozo eta txorizo inozo esan ondoren, agian zirt, zart, gezur politiaz beteriko kanta bat abesten baduzue barkatuko dizuet. Arazorik ez? Egingo dugu ba, alkate anderea, zure ohoretan, zirt, zart! Ikusi du eguzkia berdetzen, hankamotzak korrika berriak zabaltzen. Mutua deia darka jendeari esaten, horra ere tartean guztiak entzuten. Ai, mutila, hori duglukainka. Zirzar, zirzar, notizia dakar. Zirzar, zirzar, soinuta zalapar. Zirzar, zirzar, eguzkia berde jarri. Dantzan, alkatea barajan, pilotariak beltzezta sorginak elizan, apaizak eta mojako zikarri jasotzan, ta monarkikoak, Republika, gora! Ai, mutila, hori duglukainka. Zirzar, zirzar, notizia dakar. Zirzar, zirzar, soinuta zalapar. Zirzar, zirzar, eguzkia berde jarri. Agurtzeko garaia, bagoaz Iruñatik hartu barrebusa eta Barakaldo aldera. Agian hurrengoan zure herrian izango gara. Ongi izan bitartean, naio! Agur Iruña, agur Navarroa! Benutzita gure adiskideak, hemen aurretxo eta gurasoak. Hemen barre algara eta irria, barre Sartu